Ai ama, San Tomasen biharamunak ez dia honenak izaten ez. Ez dakit azto txistorren bato gordinikan janun, baina oiak kurruzka gota gabian da gritin nos txistorra, txabar, eharra, baina bueno, gaurko saioan ez dakit ze ekarriko iguen, iparralditi datoz, usten dut lukainka ingo deula, baina berdin du, eurra emango jau, sasoiko gaude eta horrekine aurrea. Kaixo lagunok, eguerdion, hementsi dazkau kalostrapeko, sukaldari eta arduraduna, ongi etorri, haupa Ugoitz eta haupa Florian, zer moz haudete, ondo? Ongi. Han sukaldatu, eta hemen ez sukaldatzea? Einen jau. Einen diau zerbait, ez da? Ni hementsi nabil, atzoko bihotzerre pixka bazeka, eta inbeste txistorra janian, Zuek ebiliatzen jaten donostikan, edo no baitea. Bera bai. Bea bai. Bestia beti bai, Bueno, lagunak, ikusiko zue, Baiona txipiatikan etorri dira, sukaldali leku eharra dakaean, eta gaur elkarrekin inbiar deu, nik hemen entxaladilla berezi bat, eta zuek zekarri dezue prestatzeko. Beraz, Rugei Lukinka, Reunion Uruartetik etortzen den plater tipiko bat, eta beraz pixkat originala, eta hori prestatuko du. Bikain, Lukainka hemen ikusteat, hoi bai ziogela, eta geho barazki mordo bat, eta arroza bai, ez da? Hoi bai. Bueno, lagunak, ikusiko zue, saio bikaina eukiko deu, sukalde ezin hobia, eta ikusiko deu, zertan ibiltzen dian, bertako ostatuan. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet, entxaladillau nola ingo dugu. Erresa izangoa, patatak hemen dazkau, egosten jarriko ditugu, egozi hostian zuritu, lauki txikitanin, arrautzakin berdina ingo dugu, egoziko dugu, atera, zuritu, lauki txikitanin, eta gero ingo deuna da gainuntzeko osagai guztiekin naztu. Hemen dazkau, luzoker ospinduak, hemen txe martorria, ziape pixkat, limoia txorrota botako jo eta asalan birrindura pixkat ere bai, eta gero hemen ikuste dituzuen dazkaun txerrikiak erabiliko ditugure bai, barruan laukitxotan inda botatzeko. Hemen dakau txerri burua, hemen dakau saltxitxoia, hemen urdai azpiko egozila eta mortadela pixkat. Dena laukitanin, dena naztuko, eta hau izangoa entxalada ehar bat. Eta gero, Ugoitz, zuri pasako izut hitza, eta zuk garatu nundik noa ibiliko gean entxalada biteko garaian. Beraz alde batik, irisa egusiko dugu, gelo inen dugu. Arroz alde batetik orduan, ez da? Bai, hori da, alde batetik. Eta gelo saltza prestatu, nasiko ditugu, osagai guziak, beraz tipula xeatu leheno, gelo tomateak, azalak enduko dugu tomatetik, eta gelo saltzak prestatu, sarbota, esperetako pibera eta kurkuma gehitu, jengibrea, baratzuria, eta errimua. Erramua ere bai. Eta gelo saltza bat eginen du, eta dena naztuko dugu platera bukatzeko. Bale, dena naztu, osea hor ni barruko zerbait dugu, eta gero dena platerian naztuko. Hori da. Bikain. Bueno, hau esan da, nik hemen patata egosten jarrikoet, eta arrautza ere bai, eta hemen zuen arten banatu lana jarri jok hemen ardura du nahi lan pixkat, eta danon artian zezein goi hau. Ingotena da kasuela gatea. Hemen bai edo bai nik usten dut tipulak eta goxatzeko, bale? Gero, beste bat aterako dut hemen arroza egosteko, adibidez, ezta? Bale, oso ondo, eta atera berditut beste bi, bat arrautza egosteko eta bestia patata egosteko. Hemen ateko lapiko txiki bat arrautzatxo bat egosteko, eta patatak egosteko hemen jarriko ditut. Hau sartze zaigun dana. Ni uste txikila hemen jarrita, hau hemen, venga, hau esan da, lanien hasiko gea, eta mingaina eba eman bertzai baldi berian, bale? Bueno, bikote, kontatu duzue, zuen ostatuan, zenba gauza mantitu zuen, eta zeiten dezuen egunerokotasunean. Bai, Flo? Guk egiten ditugu eguneko menuak, eguneko bazkariak egiten ditugu. Aste-astetik larun batera. Aste-astetik larun batera, igandian jai. Hori da. Ondo, egun batin berda jai, hori garbizio. Astelenare bai, jai. Eta hori da, taberna Baionan dago, Baiona txikian. Vale. Zoan, eta Aekako taberna da, idekia duela 15 urte. Vale. Eta
duela gutxi lan egiten dugu goitzekin, eta hortarako gaur bertan da aurkezten digu ezagutzen duen bere plater famatu bat. Ados. Eta esan duzu, bertan ematen dituzuela, eguneko platera, menua, kartan ere bai egiten duzuelana? Gehien bat gau ez, taldak baditugulako, baina gero egunean zehar aldatzen ditugu menuak beraz egunero, sasoiko produktuekin eta bereziki ere tokiko produktuekin, aldo ezin bat. Hori da, bai zuen berezitasuna handietako bat, no? Bertako ekoizlekin iten dezuela. Hori da. Eta horri gainea iten dezue, baina gogo asko jarri eta benetako, asko esategu bai aldan neurrin, baina zuek bai iten dezuela bertako ekoizlekin. Ze gauzak hartzi zu ekoizlek? A ber, ze gauzak eramatizu? Ia dana? Adibidez, baserietatik etortzen diren eragi guziak, edo frutioak, barazkiak ere bai landatuak dire Baiona inguruan. Hau da, printzipioa da tokiko hornitzailekin lanitzea. Eta hola, badugu janari freskoa eta sasoikoa noski, hau da importantena. Orduan pentsatzen dut, orduan ebai menuak eta aldatuko dituzue segun sasoian zer dagoen, ez da? Egunero aldatzen dugu menua. Nada subotatzeko berian organiko. Mire esker. Menua egunero aldatzen dezue, eh? Bai. Egunero daude plater berriak orduan, eh? Hori da. Lane arrajarriok, nagusi honei, eh? Eta Samarutzu badera ere arraina egunero. Arraina ere bai, egunero dago. Bai, Donibaneko portutik etortzen den arraina. Donibanen loitzune. Eta zein arrai biltzen dezue gehiena? Ze arrai biltzen dira? Ia egan, ateratzen dena, eta dependiz ematen dut dituzten itxasuntzietan eta egunero aldatzen da ere bai, zeiten alda, ez dakit lupia, amoraina, legatza, dependitzen. Bai, adibidez, guen atunik ez da ateatzen, atunik ez da kasu ez, da? Hori da. Sasoian sasoikua. Hori da. Balda, plater bat dala berezia, o esatezuna jendia zuen etxea juten dala hori daztatzea. Bai, iten dugu marmitakoan bat. Bai, marmitakoa. Etxeko asoa ere bai, iten dugu. Hori da. Eta gero, bereziki jendeak badaki produktu freskoak erabiltzen ditugula, beraz, edozein platerak ikusten dituzte eta sartzen dire izaiten alda, bai, kanpotik etortzen diren platerak, tajina, eta ez dakita ikusten duzu, Marokotik etortzen den tajina. Bai, tajina beste bustinezko ontzi hori goian piramide bat ematen duna, ez da? Eta tajinan bertan sukaldatzen dezue? Tajinak dazkazue, bai, eh? Gauza gabe, baina prestatzen dut lehenago, eta ateratzen da tajin moduan den platera, edo ez dakita, errainaren kasuan izaiten, bai, magnitakoa, baina ara ere, ez dakit, beste plater batzuk. Dependiz, badakitak azuela marmitako antzeko bat aragileakin indakua oso arrakastatxora dana zuen etxian bai, ez da? Bai, asoa deitzen da. Asoa deitzen da, ez da? Eta zer da zehazki asoa? Zer dara ma, beha? Txala. Bai, txalakin inda dao. Hori da, eta nahi oso piperrak, tipulak, gehen bat da luzaz egiten den plater bat. Dena tupin bagnean, espeletako pipera noski zen eta iparreldean egiten dugu inuitz espeletako pipera. Eta gero usten duzu suestian luzaz, eta ateratzen da goxo-goxo, eta... Xamurra, da gixau bat bezala esango genuen dala. Gixau bat, baino... Ez dakit nola, plater goxo bat, gero zen garaian baserrietan jaten zen nola bazen txala, eta zerbait erresa, eta patatekin jaten zen, patatak irintzi direlarik egunat, eta barroa, eta ondo. Bueno, eta bertan, badakit, janariak zerikusi handia dakala, baina beste hainbat gauza egiten dira zuen ostatuan, ez da? Bai, gila da, bai, egiten dugu ere kontzertuak, egiten ditugu erakusketak, animazioak, kultur animazio batzuk, liburu aurkezpen batzuk, eta bai, saiatzen gira leku ere kulturala izaitea, bai. Eta hoi guztia da gaina euskaraz eta euskaldunentzako eta da euskaldunen topagune bat hori, ez da? Hori da, esan ezun bezala, Aekako taberna da, beraz bai, eskarak badu bere garantzi handia bai gure tabernan, eta bai, saiatzen gira ariketa euskara itzartzea eta ongira jendeentzat. Venga, bildutzeko, jarriko zuten platertxo bat, berta bota, eta gero dena batea botako da. Ze kontzertu pasadia, Florian, azkenengo kontzertu emotola berezia ondana bertan? Eta joan den hilabetean izan da Anje Dualde, famatua dena horre.
bakarrikan jun altzan, o beste bate ontzan behar lehenu eta beha eta gero. Eta hori da formatu irukotekin, eta bizikuntza zen, bai. Eta bai, kontzertuak, DJak, eta bai, bada animatzeko gauetan. Eta orduan, hor zuen ostatua, ze orduan irikitzea eta noiz arte ote da irikita? Gaueko biak arte, Gaueko ordu biak arte, Legeak blokatzen gaitu dira, Vale. Eskerrak etxea bialtza izuen, bestela, Olio ban Vale, hemen jarriko dugu? Olio pixka jarriko jot? Bai, olio bai. Vale, olio Virginia botako jot, txorrito bat? Venga, badi joa hemen. Olio txorrota bat, pixka gehiago, nahiko? Ez, nahiko. Nahiko, vale. Ingo etena da, hemen esan eta arroza jarriko nula martxan, baina hainbeste gauzan eskan zutan, jarrietena da ura irekiten eskaldatzeko hau. Eta gero jarriko dugu arroza martxan, ados? Vale, hoi botala zaionea, aldezun neurrin, vale? Eta nik hemen, ja, irekiten daola, segundu bat falta zaio irekiteko, baina ja bero-berua daude, tomatei sartuko ditugu bertara, eta hauek ikusiko zue. Hemen egon behar due ez erregosten, Bestela bigundu itedia eta ez da komeni. Komeni da, irekin bat emate unian berriz, orduan ja asalak entzeko ongo dia, eta ongo dia ezin hobe. Eta bueno, nola, arrautza, patata, hau eskaldatzen utzin deu, eta tipulak emartxan dazkau, bitartean jungo gea bikote erreportei bat ikustea, ados? Ados. Ba, ikusiko zuen, erakutsiko izkigue, gure despensako jakiak nola txukun mantendu. Guazen ikustea. Kaixo Joseba, kaixo ikusleak zer modu zaudete, Maitane naiz, txukuntzaneko antolatzaile profesionala, Hernaniko aldagaia apartamentu zoragarri hauetatik, eta gaurkoan zuen despentsak, zuen sukaldetako despentsak nola antolatu erakutsi nahi dizuet. Ikusten dezue despentsa hau, edo sukaldeko txoko hau gauza ezberdinekin, zuetariko zenbaitzu identifikatua sentitzen zerate errealitate honekin, nik esango nuke asko edo gehienak, ez da? Nola baitere, betiko sukalde tradizionaletan edo horrela ikustea despentsa oso ohikoa delako. Baina gaurkoan, despentsa horrela eduki beharrean beste modu batetara edukitzen erakutsi nahi dizuet, eta besteak beste ez polita bakarrik geratzen delako, baizik eta abantaiak dituelako. Eta zeintzu dira gure despentsa antolatzeko irizpide nagusiak. Lehenengoa taldeka edo kategoriaka banatza izango litzateke. Hau da, lekaleak eta pastak batetik, enbasatuak bestetik, gosariak bestetikan, oso gauza logikotako herentea ematen baldin badu ere, etxe askotan guztia nahaztuta egoten baita. Bigarren irizpidea, iraungitze dataren araberako antolaketa izango litzateke. Berriena dana, atzekaldean jarriko genuke, supermerkatuetan egiten duten bezala, eta zaharrena dena aurrekaldean. Modu horretara, askozaz janari gutxiago botako dezue zakarretara. Hirugarrena, erabileraren araberako antolaketa izango litzateke. Bakoitzak zer erabiltzen duen ohikoan hori egon barko litzatekelako beti ere hartzeko errezago eta biztarago. Eta laugarrena, antolaketa osagarri egokiak eta gure sukaldeetara ondo egokitzen direnak aukeratzea litzateke. Horretarako, era guztietako potoak eduki ditzakegu, edo eta ateratzen diren balda estraibleak edo osagarriak direnak, gauza asko ikusiko ditugu gaurkoan. Eta zeintzu dira abantaiak? Begira, oso modu errezen esango dizuet. Ikusten dezue hor tomatea? Nik ere ez. Badakizu zergatikan? Makarroien atzean dagoelako. Hau da, despentsa ondo antolatua ez baldin badago, edo atzekaldean bereziki dagona ikusten ez baldin badegu, ez dakigu zer dagon. Eta ez baldin badakigu zer dagon, ezin erabiliaituko gera. Edo eta erosketa zerrenda egiterako orduan ere zaildu egingo zaigu. Eta zer egin dezakegu kasu hauetan? Ikusi, hemen daukadan antolaketa osagarri hau erabiliko genuke. Zer dan hau? Balda osagarri bat izango litzateke, sartu eta atera egiten dan horietako bat, eta modu honetara 2 espazio sortuko genituzke zulo edo espazio berdinean. Horrelako bat hartuko dugu, eta orduan zer egingo dugu, esan bezala 2 espazio sortzen ditugu, eta hasiko gerana da, gauza ezberdinak jartzen, batzuk bekaldean, beste batzuk goikaldean, tomatea goikaldean ikusi dadin, bai? Eta hauek adibidez, hemen sartuko ez bali dira, sartzen direla, hemen ere jarri genitzake. Eskerrik asko, Maitan, eskerrik asko, badakit hor gehaltu zehala, eta gero jarraituko zula aholku gehiago ematen. Gu hemen nongo geha zai, errezetai aurre ematen. Bueno, jarraitzeko errezetakin. Hemen inbiar deuna da,
bakizue telebistan magia egiten deula, eta hemen dago ja patata eta arrautza egosita. Eta hemen inbiar deuna da, beitu hauek, hemen txegen euskala ja itxalita, inberdiot urak endu eta azalak endu, zeatikan ugoitze berdu martxan jartzeko, ezta? Hori da. Venga, hau nik zurituko jat, hau martxan dakau, eta guain lanian jarri jo gauzia. Ondo, ala berdik. Eta bikote, gauan hauetan, ze topatuko dugu kalostrapeko ostatuan? Ze kitaldi ikusiko ditugu? Dio galdetuko jo zeukiko dugu jateko, bale? Guain aurrena nagusia gaberze da gaun. Ez, gabonetako egiten dugu 23an Bazkari herrikoia pixkat egu berria ospatzeko. Itxia izango gira 24 eta 25. Familiekin egoteko. Familian egoteko. Garrantzitsua, bai. Eta gero urtatsentzako, abenduak 30. Bai. Egiten dugu beste Bazkari nahiko potoloa, eta eguna ez da gelditzen, eta gero segitzen dugu gauean, taloak engo ditugu, izanen da DJ Budin Iruñatik etorriko da musika pasatzera, eta gau osoa musika pasatzen, animatzen, eta ongi. Ona. Eta bueno, jateko esan deula, ze topatuko dugu, jateko menu bereziak tokatuko zaizu ditia, edo ze? Uktatzen zat, bai. Zakit, intxaur saltzen bat edo lain biharko zu postre bezala, edo zer? Postrea izanen da, ez dakit nola itzulpena egin blanc-manger deitzen dugun dela krema bat koko esnearekin. Bai. Gero mango txetne batekin. Bale. Hori da deserta bezala. Eta gero zaipatzen dut. Bada sartze bezala, arroltze bikaina deitzen den arroltze bat bakzu manera iteko, ez dakit, existitzen den huevo perfecto, ez dakit. El huevo perfecto. 62 gradotan egina den arroltze bat. Temperatura baxuan indako arrautza, ez da? Hori da sartze bezala, arraintzopa, eta gero, zer bada, oiaskoa, patata gratina batekin, eta gero, vegetarianentzat badugu risottoa, Risotto bat, bale. Perretxikokin nola, o? Kuia eta kuiatxo batekin eta onjoekin. Bale. Ez que onjoak, iparraldeen onjo saliak zeatere, bai, Trufa, ontuak eta amorratuak zeate, ez da? Ona da. Jute zeate zue bilok onjo bila? Mendira, oztak azu denbora ikan? Garaian bai, baina... Garaian bai. Aurten ez da egon denbora ikan. Ezen duntza etera. Ni sobera berantxe ekitzen naiz, ez da gehiago, pasatu daia da. Bale. Hori da gauza. Ona. Kalostrape izena, nundik handatorre zehazki? Leku bertatik, leku historikoa da. Bai. Eta zen lehenik klaustro bat. Vale. Eta iparraldean deitzen da, Kalostrape Elizako, Baionako txikiko Elizako lotura badauka. Vale. Eta barnean den leku historikoa, badira arkupeak badaude. Eta libre da hor barruko leku hori edo tapatuta da? Lehen bai, baina orain bai, bazen bide bat, eta gero badugu ere kanpoko terraza bat. Nuntzen lehen, hori da, leku bai. Eta hor adibidez, noiztikan, hori monjen konbento bazan, ez da? Hori da. Eta badaude, handikan azaltzen dira, oia noiztikan ez daudan monjaikan? Aspalditikan ja, zuek ezagutu dezuean barruan monjakin? Uste dut bat direla gure azpian nugu, baina orain, hori da, festa egiten eta alkola batzuk zabaltzen, beraz, ez dakite bendiren. Ados. Zuek errezatzen dezue askoan barruan? Errezuak eta iteitu zue? Ez. Bale. Ondo. Eta zenba lagun zaudete bertan lanian? Gira 12 bat. 12, eta zer da holan gehiena? Jatetxian, tabernan daulako bat, ere bai ekitaldiak kudeatzen eta hori dana egongo da lan desente, ez da? Hori da, 3 departamentu handienak, gira biztan dena sukaldean, gelan eta tabernan. Baita ere hori da, animazioak kudeatzen direnak, webguneak, antolatzen direnak, eta hori da. Eta, bueno, hau da dena kokatuta Baiona Txipian. Zergatik da inberezia Baiona Txipia? Oso historikoa delako. Eta egia da gure munduan, euskal munduan, aski potentera, euskara zentzuten da, izan da ere politikoak izan nahi garantzitsua Ipar Asko Alegian, eta han badira atxe baitetuzu taberna eta jatetxe asko. Beraz,
bai kulturalki, gastronomikoki, politikoki, linguistikoki, leku garrantzitsua. Ona. Zenbat biztanle dago bertan? Baiona txikian? Bai. Igual ez dago zehaztuta, ez da? Baionan igual guztikan, Galdera baina ona. txikian igual ez dago. Galdera ona. Baionan 50.000 pertsonen baien. Gero auzoan, Ez dakit, ez dut Ideiari. pitokeririk esango nahi. Jende gutxi baino ona, Jende gutxi baino fundamentuakin, Ondo. Hemen jarri beretena ugoitz, arroza martxan. Zene dezu, ura jarriko direkiten gero arroza botako deu, batzui pare batekin egiten dezu. ura irakiten gatzarekin, Eta gero arroza bota, pasta egostia izango bazan bezala, ez da? Hori da. Vale, perfecto. Hau jarriko detura hemen, gatza pixka botako jau, eta ondorren arroza bota. Arroza hori zenba denbora negozi behar du? 10 minutu. 10 minutuan, ez da? Bai, da, arroz Aizu. basmatil fin hori, ez da? Hori. Ona, bikain. Vale. Eta hemen, guain, salchicha, tomate, onola zi joan, historia. Leheno lukinka botako ditugu. Lukainka lehendabiz, Vale. Opi. Ze itxura dakan lukainka honek, Bai, ketuak dira. Aumatua da, ez da? Ze itxura, Ni egia esan ketuan oso maitalian, hau, oso. Eta botatzekin ja beste sustantzi bat, etortzen. Homik atxila mat, hau jungo zaitekela. Pixka kendu bertziatura. Vale, kendu zioten uran, kendu diote bai gatza, orduan pixka gehiago batako jot. Eta, oain, hau martxan jarriko dugu. Irekiten hasten danetikan, 10 minutu. Eta, errezeta hau, zuen etxen askotan egoten da? Ba, ja, ni hasi nintzen duela 3 hilabete beraziatetxean, ba, egin ditu bi aldiz, eta jendeak maite du rugaia, zenta, berez ez da Euskal Herriko plater bat, baina nola espezie guztiak eramaten ditu, eta jendeak maite du, saltzen da platera, eta Ondo gustora ateratzen da. beraz. Ondo. Egatiko. Ba, ugoitzet hori aurretik ez genuen egiten, baina egia da egin ditugu bizpairu aldiz eta Eta jendia gustuakin bezeroei hartzen gustatu du. zaie, bai. Nik maite ditut espeziak, kanpoan Asko, egon nintzen bizitzen ere bai, beraz, zenuen aukera plater ezberdinak ezagutzeko, eta ere bidaietan egoten nahi zelarik, eramaten ditut errezetak. Eta eraman Gero errezeta eta sukaldean espeziak ekarri egiten eta errezetak ekarri eta Hori da. lanetik ez da? Hori da. Nik hemen behitu, ingo dut maionesa antzeko bat, baina arrautza egoziakin. Eta ematen dio toke berezi bat. Eta egin detena da, luzokerrak erdilak bota, martorria erdila bota, eta bestiak botako dugu gero pusketetan, bale? Ados. Hau ingo duguna da birrindu. Eta ingo duguna da birrindu olio virgin txorrotada batekin, eta gero emulsionatzeko ekilorea erabiliko dugu. Venga, bagoaz txerrek itxakerraka. Bueno, Ugoitz, eta kontatu igun nundik noa ibilizean zure bidaia horietan? Ba, ikasketak eta gero, sukaldaritzeko ikasketak eta gero, izan duen aukera, leheno Zelanda berrian egotea. Zelanda berrian, Bai, Oaklanden bereziki ipar huartean. Eta gero, izan zen eskola eta gero lehen esperientzia. Eta gero egon nintzen Argentinan, Buenos Airesen, bai. Aragi jagona, baina asko inda. Hori da, enetzako bai. Enetzako bai. Nire hona ize bai, eta kiston Enetzako aragiak, bai, kiston pieza bereziak, baina asko ikasten da nola iten duen parrillan, ze korte berezia dazkaen, Gero interesgaria da. Ba, oso interes. Eta Zelanda berrian, hori da, ze jakimota jaten da han zehazki. Nik Australia nio naiz, baina Zelanda berrian nio naiz, jetxi inoiz. Ba, handa, bereziki anglosajoi kultura, beraz, sukaldaritzan, pixkat Inglateran, Australian, anglosajoitik etortzen den, gero jende txintxoa eta gero beste aldetik kristona da herria polita, eta baduzu Oso polita, ez da? Eta mendiak, Eta aberatze izango ere bai, arraian aldetik, ez dakiten... Ez daude arrain oso... Bai, badira, baina olakoak. Galantak, ez da? Hori da. Bai, igual miarrainak eta olakoak, baina kistonak, ez da? Fletan, ez da, ez dakiteo, nola ditzen dira? Aldatzen da. Aldatzen da. Zer nahi iten dut, kasu. Bai. Ona. Bueno, bagoaz hemen txirrik itxarraka, Hau egosten jarri bertzaigu, eta hemen ensalaia goxatzeko indeu egundoko maionesan. Ez zuen daztatua, horrela hasi, haber, gustatzen zaizuen. Bai, zer goitxik ez. A ber, gaztatu pixkat. Bakatu eskoak. Hombre, garbitu, horrena daztatu. Zer nahi dut, tomatekin. Gero emango izuz, venga. Nahi zu daztatu, haber, gustatzen zaizun. Venga, heldu, a ber. Bota. A ber, gatza bihardun, ose bihardun honek. Balekua dao? Ona, venga, barroa. Tingo deuna da, guain. Horrin desuna da, guain, aurrena tipula. Gelo lukainka eta guain tomatia. Asala kenduta eta pepita kenduta, garbi, ez da? Hori da. Bikain. Eta gero, gehituko dugu, beraz, xarbota,
jengibrea, kurkuma, espetako pibra, eremua, baratzuria. Hori gerosio dena. Vale. Eta ni hasiko naizena da patata zuritzen, eta ingo deuna da beste reporte bat ikustea jungo gara, ados bikote. Hor da gau gure laguna zai, eta erakutsiko igu, gure jakiak nola kudeatu, jarraituko dugu entzuten. Oazen bertara, arroza botako etemen, behitu ja botako etela, eta hueltan, ia egosita eukiko dugu. Eta ingo etena da gero ensaladian montaia, eta hemen hauek errezeta bukatu, ez da? Hore da. Guantxe gatoz. Despentxarako antolaketa osagarri oso interesgarriak potoak izango lirateke. Zer daukate ona edo zer dauka ona potoak erabiltzea? Beno, batetikan, barruan sartuko ditugulako lekaleak, pastak edo gosaritako zerealak adibidez, eta hemen desenterrezago ikusten da bukatzen dihoazen heinean. Ondorioz, erosketa zerrenda egiterako orduan askozaz praktikoagoa izango da. Esan potoak ere erosterako orduan interesgarri izango dala laukiak edo laukizuzenak izatea. Azken finean, espazio optimizazioa egokiagoa izan dadin. Eta nolabait ere haratago dijoan kontzeptu bat esango dizuet orain, zarata bisualarena. Hemen goran, lekaleak edo pastak beraien potoetan sartuak daude. Hemen azpikaldean berriz, beraien paketxian edo supermerkatuan erosiko litzatekeen moduan. Hemen letra eta kolore gehiago ikusten dira. Hemen berriz, ez. Horre zer suposatzen du? Horrelako, ez dakit, 10 bat pakete edukiko bagenitu kolorez berdinetakoak, biztara neketxu ingo litzaigukela, eta berriz olako 10 pote edukiko bagenitu txukunagoa eta politagoa eta biztara desenterrezagoa geratzen dela. Despentsa antolatzeko beste elementu oso garrantzitsu eta simple bat, eta nik esango nuke etxeko beste leku askotan ere bali daitekena, kaxak dira. Baina horrelako kaxa erraldoirik mesedez etzazue erabili, zegerora gainezka jartzen direlako eta ezin atera ibiltzen gera. Beraz, zer egingo genuke? Era hontako edo antzeko kaxak desente txikiagoak direnak hartuko genituzke, eta kaxa bakoitzean kategoria edo talde bat sartuko genuke. Eta gerora nahi izan ez gero, kaxaren kanpokaldean etiketatxo bat jarri daiteke kategoria edo taldea zein den esanez. Hala eta guztiz ere, naiz eta behin eta berriz beti espazio optimizazio aldera gauza edo antolaketa osagarri lauki eta laukizuzenak erosio behar direla esaten badin badizuet ere, eta gomendio nagusia da, zenbaitzutan, borobilak izan daitezken zenbaitzu ere eduki edo aukeratu ditzakegu. Adibidez, hemengo hau. Baina ez da soilik borobila delako, baizik eta mugitzen delako ikusten dezuen bezala, ez da? Hau zertarako erabili genezake? Beno, adibidez, espezie ezberdinak jarri ditzakegu hemen, eta hau nola erabiltzen da? Oso simple, armairuan jarriko genuke modu honetara, eta espeziak demagun hemen jarriko genituzke, eta orduan espeziaren bat behar degun bakoitzean, guztien izena aurreraka jarrita, horrela mugituko genuke behar degun espezia lortu eta bilatu artean. Halere, antolaketa osagarri ezberdinak erakusten nijoan einean, gogorarazi behar dizuet eta azpimarratu beti zentzuz jokatu behar degula. Hau da, lehenengo gure beharrak zeintzu diren jakin behar dugu, ondoren neurketa apropos bat egin behar dugu eta horren arabera erosi. Zezta lehenengo aldia izango norbaitek gauzak erosi egiten dituna eta ondoren nola eta zertarako erabili behar dituen erabaki. Eta hori ez da modua. Hau da, lehenengo begiratu, pentsatu, hausnartu, neurtu eta ondoren erosi. Beno, gaurkoan eman dizkizuedan gomendioak interesgarri eta lagungarri izango zaizuelakoan agurtzen naiz, bai? Aio, eta aurren arte. Aupa Maitane, mila esker, eta egia san, ze ondo torriko zaizkigun aholko jedanak. Egia san, aholkoan normalian badazkigu, baina etxian egundoko triskantza edazkau danok, ez da, Gauza gartzia, bestia, aurrean sartuta bestia, ez da gibulan nunda gaur. Mila esker, eta gurian jarraitu behar dugu, errezetakin. Hemen da gau arroza, gelditze zaiola, 3 bat minutu iteko. Hemen dazkau, gainuntzeko osagaiak botatzen fungo zehala txerrik itxarraka, ez da? Eta ni hemen patata zuritukoet, eta Floriane izango jo tipula txagoek zuritzeko, ez da? Bai. Venga, Florian, eskerrik asko. Vale, bueno, eta hau esan da. Florian, zu hasieratik zaude bertan, ez da? Eta bai. Eta, ze evoluzio ikusi ezu? Pentsatzen dut, zenbat urte ja, 5 esan dezu lehen. Hori da, 5 urtea usten, bai. 5 urte hauetan aldaketa desente izango zean bertan, edo... Bai, biztan dena, bai, taberna pixkat aldatu da ere bai,
lanak egin ditugu, aldatu ditugu gauza batzuk, Sukaldia noiz irik izan? Betidanik ekide zute sukaldia? Bai, betidanik. Lehenik egiten genuen bakarrik eguerditan, eta gero urte batzuk pasa eta erabaki dugu ere gauez ekitzea, egiten ditugu ere taldeko bufetak, taldeko afariak, eta pixkanaka, hori da, gauza handitu dugu. Filosofia berdina da kalekuak, ez da? Filosofia da euskaraz lan egitea eta euskaraz zerbitzu bat ematea. Eta egia da, iparraldean, gero eta zailagoa da, batzutan atzematea jendea eskalduna eta gure ostalaritzako munduan nahi duena lan egin. Baina momentukoz ari gira hori da. Hau da gure filosofia, bai. Ona, eta nola ikusten duzu? Gero eta jende gehiago etortzen da euskaraz nahi duna imintzatu, itzein eta aritu, edo indar gehiago behar da, edo nola ikusten duzu panorama? Gero, eskaltegiak goian denez, laguntzen du, ez da? Eta etortzen dira ikasle asko, goizetan, kafe hartzera, elkarre mintzatzea, eta hori beraz aekako ikasleekin, beraz entzuten da eta jendea saiatzen da euskaraz mintzatzen gure lekuan. Ze ikasle mota egoten dira bertan? Ze ikasle juten dira, pentsatzen danetik jungo dala, baina ez dakik gehiago igual helduak lehenu aukera ez dutenak ikasteko eduki, edo atzerritarrak etorri dianak eta nahi dutena euskara ikasi, bertako jendiak ez duna aukera izan igual euskaraz ikasteko txikitan. Denetarik, goizetan ikusten ditugu gehien bat jende pixkat zahagoak, egetketan direnak eta nahi dutena euskara edo berre ikastean edo ikastean, eta gero atxaldean badira langileak, formakuntza egiten dutenak euskaraz ikasteko, eta gauetan beste ikasle mota batzuk, denak berre helburuarekin, euskaraz ikastea eta mintzatzea. Ze musikoa, hor ze fasetan zaude, ze bota dezu bertara? Hor baratzuria gehitu dut. Baratzuria gehitu dezu? Bai, gero jengibrea gehituko du ere bai. Gero jengibrea, dana txikituta ez da, indezu? Bai. Bale, oso. Energia, ze muslakazu? Bizka gehiago mango jo? Untxa daula. Ondo biziak? Bai, hola ez da egiko. Untxa, ze gauza bolilla, untxa. Hau nitxo ongi, nola esatezu ezuek ondo zara? Biziki ongi, Biziki ongi, Biziki untxa, bale. Nik ere, asko ez, baino, desendetan juten naiz, iparraldea, gora landetare bai, surfa egitea askotan jutegea eraldea, eta bakizue. Hor gero gorak ere bai jutegean, nire amak daka txetxo txiki bat, Molietz Plash, ezagutzen duzu, Molietz? Bai. Mimisan, eta gero, bibuko, mimisan, eta hurrengua. Landesetan, ezagutzen duzu? Bai, landesetan, eta leku eharra, area lasai jutegea, eskiston paragia da, ondartza erraldoia, ikusten deula, Zarauztarrak ondartza handia da kaula, area junda, zentza ondartza txikiakan izagutzen, Bate izan. Zue jute zeate? Ez nahi zuten landesetara. Ezea jute? Zugu baino ezagutzen duzu, Mikatzi, eta manbagan perretxiko eharra gateatzea, robelloia gateatzen dira. Bai. Agukere ondartza dugu, beraz. Zentzu dira zuen hobiak, dana ez da lana izango, ez dakiz gustatzen zaizuen, mendira jutia, ondartza salek, kontzertu badakizu nahiko musikerua zehala, ez da? Bai, denbora dugurarik, bai. Tortzen gira, bai, igualdera ere bai, eta kontzertu batzuk ikustera, eta, bai, animatzen. Floria, baina zugre bai gainea kontzertuak joiten dituzuta dana, ez da? Ze instrumentu hartzen dezu holtza gainea igotzen zeanean? Bai, ni gitarra pixkat egiten dut, eta bajua, bai. Eta bajua ere bai, vale. Ze musika mota jotzen dezu? Hor, ni gehiago metal mundutik etortzen naiz, baina gaur egun jotzen dute Saumest gauan talde batean egiten ditugu, Queen abestiak egiten ditugu, eta hori da. Osea, bertxigoak egiten dituzu bertan. Hori da. Eta zure kasuan ez da sukaldaritza izango, ez da hobi batzuk eukiko dituzula, pentsatzen dut? Bai mendia, ondartza, kanpoan izaitea, gero bidaiak, egan bezala, eta gero musika ere bai, badugu Donibane Loitzunen, irrati bat, dia, deitzen dela. Eta lagunekin grabatzen ditugu podcastak, viniloekin, eta ematen dugu musika denetarik.
Vale. Gustatzeko. Bikain, eta kirola aldetikan, zuek ze rugbilariak zate, futbol saliak, surfistak badakit ez, esan diozu ondarta betxate Ni laguntzen. aritu dezi rugbilan 20 urtez. Rugbian ibilizea? Ba. Vale, ona. Eta ordizikoan kontra zer moduz? Beraz, ez ginen aritzen ordizaren kontak, gainera joan nintzen Euskal Herritik kanpo aritzea, Lagoselen. Jope, ona. Ba. Eta zergatik utzi zen duen? Ja, edadia, ose? Ez autua, 20 urteekin auto egin behar zen ikasketak lana edo justu errugbilan segitu eta aukeratu behar zen, ez da? Hori da, eta nola ezen ateratzen hori no, Bikain. Bueno, hemen txe, bagoaz aurreaka, hemen inbertetan arroz hau iragatzi, ez da? Iragatzi ingo hemen, ez da? Iragatziko dut, vale? Arroza, ja. Listo dakau. Hemen txe. Nia, hemen dakazu presto, vale? Nik usten dut puntxuan da, hola. Hemen inbertetena da, gainuntzeko zaiak txikitu, eta bertara gota. Ze batek zuritu, nagusi zuritu, eta pintxai ematen dio pikatzeko, Hau da, talde lana, hola berdik talde lanak, ondo. Vale, hori ingo deuna da, honea bota, tipulatxa. Bota honea. Hola? Bai, horrela xe. Eusketa topatzeko, eta nik inbertetena da, betu. Beste lantxo bat jarriko izut. Bota. Badakazu bat jatia, bale? Bai. Ba, ginuntzekoa azalak endu, bale? Hale, oso. Ingo zu horrela, azalak endu, eta gero lauki txikitan ingo zu, bale? Osong. Bikain. Niko jengibre gehituko dute. Bikain, bale? Batzu ja bota ezu, guain jengibria, txirriki txarraka badoaz gauzak. Eta zein da zuentzako sasoik lan gehiena dakazuena, o zein da sasoik lasaiena, pentsatzen dut izango, ez dakit udaran, jende asko goten da iparralden, baina igual baina txikian ezain beste, kostalden gehiago? Gehiago neguan. Neguan, ez da? Bertako bezeroekin, lan egiten dugu asko, eta egia da udan, jendea gehiago... Ondartzaldea gotea da, ez da? Baionako bestak aparte, egia da gehiago neguan egiten dugu lan eskipotante bai. Eta zuek nundarrak zehazte zehazki? Ni mugertaga sortzez. Mugertarra? Ba, egitipi bat lapurdin, baionan doan. Eta orain Donibane loitzen bizi naiz. Vale, eta hi? Eta ni Donibanen sortu, Bai. baina orain urketan bizi. Vale. Eta orduan, bueno, lanetik gertu bizizeate orduan guantxe, ez da? Ba, 20 minutu. 20 minutuan. Bikain. Bueno, itxura hartzen nahi degori, Bai. Goitz, Usain hona ere bai. usaina ezin hobia. Gehore bai hemen jengibriakin da jendia ez da guain oituta, baina ze bixi posa ematen dion gauzai, ez da? Nei asko guztu ez. Bai, freskotasuna ematen dio. Bai, freskotasuna mugitzen eta... du pixkat platera. Oi, arrauta pregitua gota eta barroa, Ba, hona aterako. Sarbota gehituko dut ere. Vale, nola ditu jozu? Sarbota. Sarbota. Hori da eskaia, ez da? Tomilua, vale? Euskeraz eskaia. Zuek? Guk sarbota egaten dugu. Sarbota, ados? Ze goxua gauza, ezin hobia. Bueno, Florian, eta zuri, tokatze zaizu... No, ikusten da, labana ondo moitzen dezula. Ez dakit gaztetatik handa baja eukiezulako, edo zukalden sartzea tokatzen zaizulako. Ez zain beste. Sartzen naiz batzutan, Bai, tokatzen zaio sartzea, Baina, bai, egia da. Zeintzeko. Zaintzeko. Ez da egia, ez da bateria. Kontrol de calidad, no? Ez da bateria. Laguntzeko kristan jendetza baderarik etortzen da laguntzera. Zenba zaudete zukaldean, zenba lagun? Beraz, eguerditan hiru gira, Bai. lankide batekin eta gero badugu aprentziz bat, Vale. gazte bat. Eta gero gauean bada beste sukaldari bat, eta berak prestatzen ditu razio batzuk, eta gero pintxoak ere bai, eta baditu beste karta bat, beste platerak batzuk karta batean. Karta zen murrizteagoa, ola zaiagoa, edo elaboratua? Desberdina. Eta gaueko jendea ere beste modu batean etortzen da, batzuek etortzen dira justu pintxoak jateko edari batekin. Zer pintxo mota adibidez? Ba, nik ikusi da naiz. Pintxo klasikoak. ditugu. Padronekin eta ez dakit, ordenazpekoarekin. Txaka, tortilla egiten dugu. Hori da tortilla ere Beten bai. bezala eta... Tortilla, patata jarra orduan, ez da? Bai. Gauero atzatzen ditugu egun bat eta untxa. Bai, Ona. Bueno, eharra itxura hartzen nahi dana hori, hemen ensaladillare itxura hartzen nahi zaigu, hemen bota berdizio luzeko rabe txikituta, bale? Tori banator, Eta gero, limoian puxketa falta zeten ben, baina hor ikusien lima hori zuri aldiz utken du azal pixkat. Ona, horako pintxia balimakak, zukaldari. Ona, ezin hobe. Vale, hau barroa, luzokarrak ere barroa.
Vale, agonea. Eta lehen limoia pusketa bat geratu zait, eta bota dio txorrota bat hemen, baina genduko izut azalatikan raiadura pixka, vale? Venga, hartuko eta hemen dikan, vale? Hor guain bota ezu, kurkuma, ez da? Ba. Oh, egarra iten nahi aiz, hor. Egarra iten nahi aiz. Segidan, espeletako bipera ere bai. Vale, hau kanpora, hori ere bai. Eta hemen esan dakua. Hau botako jo, jendia izango, ensala eratiteko igual gutxiki da, gehiago ondo nera. Lasai, nahikoa da, alinatzeko, ez du gehatu behar oso meloso. Honekin, nahiko eta soberan. Ensalaia normal bat izango bazan, patata egozia, behar du maionesa. Asan egin egoziak, bai behar izateko, baina hemen hainbeste txerriki daude, txerrikiak. Nahiko zaboreia badaka eta ez da geldituko sosua, ez da sekua. Zuek lasaia. Dena naztuko dugu hau, eta nik hau ia bukatuta, sekat. Bain botaek espeletako piperra, ez da? Bai. Nahizu gehiago? Horintxe. Venga, bota honea. Ja, bukatzeko historia. Katzu, hartuko edo. Hartu, bai. Vale. Bueno, eta gozogintzai. Nik gozogilea izan da gainea, eta okina, zuek ze gozogintza dakazue. Badakit pastelen bat eta bakazula postren bat famatua jendia horren bila juteala, ez da? Bai, txokolatezko musa. Txokolateko musa. Bai. Eta gure iriz esnea ere bai, famatua da. Ere bai. Aspalditik. Eta koka ere, flana dela, koka deitzen dugu iparretan. Bai, eta nola dijo hori, flantxo bat bezala da? Bai, flan normal bat. Berdin. Asuntua da, beti dana etxen indako egiten dezuela, ez da garrantzitsua. Etxeko desertak guztiak. Bai, dessert. Gure errezetaekin eta... Postre guztiak. Hori da, deserta eraten dugu. Zuet deserta ezatezu, no? Ba, deserta ere gondu. Ona. Bueno, hemen txein behar deuna da platera eratzeko. Nik ensaladia hemen txein jarri aldet. Zuk plater hori nun jarriko zu. Plater lau baten, egurrezko hontan adibidez. Hemen ondo? Bai. Venga, hori zure kontu. Eta nik ensaladia hemen jartzen jungo naiz. Eharra da, zekakena horrek itxura, A ber, ensaladiak ebai, Dana indi beharra gaurkoa ni. Bueno, eta gaur ostirala da, 22, ez dakigu loteria tokatu zaigun edo ez, ni ez begiratu dena. Eta badakitena da, olentzeroi zeskatu dioten. Zuek badakizu zeskatu diozu olentzeroi, opari bezala. Omari domingiri, zeskatu diozue. Ondo portatu altzeate aurten. Bai, noski. Bai, noski, ez da. Ezin da esan hemen zeskatu dezuen, bestela igual ez da iristen entzun niteu, Claro, magikoa dia, olentzerota dana entzuten duen. Ona. Bueno, txudazkak. Ordu niten dezu arrozalde batetik jarri, pokebol bat izango badez? Zinez da, basea irrisa eta gero hori irrisaren gainean etorriko da. Vale, bikain. Gehiago. Arroz azpin. Hau kanpora, haure bai. Bueno, eta baldazkazu errezeta berriak buruan da hurrengo egunetan jartzeko. Hori egunerongo zehau martxan edo ia errezetak indadazkazu eta segun ze osagai etortzen dian? Dependiz ateratzen den, egan dizudan bezala, arrainaren kasuan deitu behar dugu egunero portuan jakiteko zer baden, eta gero, ez dakit, gogoaren arabera. Bai, gogoan arabera, segun ze etortzen dan eta zer da hon, zesa esoia den ere. Ona. Konten. Hola egonena. Bueno, hau hemen jarriko dut. Jarriko dugu hemen perexil pusketa bat ganian. Dotore jartzeko. Horrela xe. Entxaladilla hemen dakau inda. Vale. Eharra lukainka prestatu dekena. Nauzi. Bai, astatuko duz. Guantxe da astatuko jat, oi, seguru. Berdin zaitek loteria tokatu zaiteken, edo ez. Nik lukainka jango ja guantxe, Ona. Eta, lima, bota diozu pixkat? Ez dut botako. Ez diozu botako. Lagunak, azteko eta behin, zuei jarraitu ostatuan jendiai goxatu arazten, euskerai indarra ematen, gu hemen jarraituko dugu galdatzen, eta asteburuna pasa, ez pasa, eta hemen txedazkazue, gaurko entxalada, eta ehundoko platera arroza lukainkakin. Lagunak, astelen arte. Aio.